Nyande go Mimbian, a lady to beat up to go Debian, Mimbian, Debian, Noella me. Nyande go Mimbian, a lady to beat up to go Debian, Debian, Noella me. Egunon guztioi, egunon Iker. Egunon, Marisen, gaur frantziari buruz jakitun emango dizuegu. Gaur egun berezia da, Marie Curie gure saioan izango dugu, bere asmakizunaren berri emateko. Baina hori ez da guztia. Iker, izizu, jakin nahi badute gure saioa ikusi beharko dute. Bale, baina Adrian ezin dut saio guztia iraun ezer bezan gabe. Bueno, gure saioari hasiera emango diogu. 15ean hasi den eta 7 hilabete iraun duen erakusketa bat ospatu da Parisen. Bai, izugarria izan da. Bai, benetan handia, zehatz mehatz esan da 120 hektareakoa. Hau sortzeko 4 eraikuntza berri egin dituzte. Orsay geltokia, Petit Palace, Gran Palace eta Alejandro Hirugarren zubia. Hau ez da aipatu beharrekoa. 18 milioi dolar gutxi gorabehera gastatu dituzte eta 50 milioi pertsona inguru joan dira ikustera. Gainera, Parisen aurten Olimpiadak lortu ditugu. Oso politak izan dira, ez da Marisen? Bai, guztiak baino beto. Parisen diru falta izan arren azkenean lortu ditugu. Asko kostatu zaigu. Gainera, Atenasekin konparatuta oso pertsona kopuru gutxi joan da. Atenasen 80.000 pertsona eta hemen Parisen 3.000 pertsona. Badakizu zer herrialdeak dute par? Bai, nola ez? Erresuma Batua, Frantzia, Amerikako Estatu Batuak, Italia, Alemania eta hainbat herri gehiago. Bai, asmatu duzu. Orain hemen ditugu Marie Curie eta Senar. Kaixo, Pierre. Kaixo, Marie. Nire esperimentu berri batekin lagunduko nazu, mesedez? Bai. Bale, bajarra zaitez hemen. Urania, hemen jarriko dut. Eta orain, nire argazki kameraren eta uranioaren tartean jarri bazera, bale? Zer ba? Bale, esperimentuekin bilela gauza oso arraro bat nabaritu dut. Oso arraro bat. Ea berriz ere gertatzen den. Bai, berriz ere gertatu da. Begira. Baina, Mari, hori uranioa da. Bai, uraniak zure gorputza zeharkatu du. Zerbait berria asmatu duzu, nola deituko diozu? Ez dakit. Ikereko azpia? Izespia. Gaur irakasle berria prestuko dizuet, Marie Curie deitzen da. Irakasle honetan? Orduan, emakume bat ezin da irakaslea izan, ala? Orain ikusiko duzue. Yande go Mimbian, a lady to feed up to go Debian, Debian, Noella me. Eta hori dena, biharko. Marie Curie 1867an jaio zen Varsovian. Fisikaria izan zen eta bere bizitza osoa erremediatu. Nyande go Mimbian, a lady to beat up to go Debian, Noella me. Nyande go Mimbian, a lady to beat up to go Debian, Noella me. Egunon guztioi, egunon Iker. Egunon, Marisen, gaur frantziari buruz jakitun emango dizuegu. Gaur egun berezia da, Marie Curie gure saioan izango dugu, bere asmakizunaren berri emateko. Baina hori ez da guztia.
da. Iker, izizu, jakine badute gure saioa ikusi beharko dute. Bale, baina Adrian ezin dut saio guztia iraun ezer bezan gabe. Bueno, gure saioari hasiera emango diogu. 15ean hasi den eta 7 hilabete iraun duen erakusketa bat ospatu da Parisen. Bai, izugarria izan da. Bai, benetan handia, zehatz mehatz esan da 120 hektareakoa. Hau sortzeko 4 eraikuntza berri egin dituzte. Osai geltokia, Petit Palace, Gran Palace eta Alejandro Hirugarren zubia. Hau ez da aipatu beharrekoa. 18 milioi dolar gutxi gora bera gastatu dituzte eta 50 milioi pertsona inguru joan dira ikustera. Gainera, Parisen aurten Olimpiadak lortu ditugu. Oso politak izan dira, ez da Parisen? Bai, usteak baino beto. Parisen diru falta izan arren azkenean lortu ditugu. Asko kostatu zaigu. Gainera, Atenasekin konparatuta oso pertsona kopuru gutxi joan da. Atenasen 80.000 pertsona eta hemen Parisen 3.000 pertsona. Badakizu zer herrialdeak dute par? Bai, nola ez, Erresuma Batua, Frantzia, Amerikako Estatu Batuak, Italia, Alemania eta hainbat herri gehiago. Bai, asmatu duzu. Orain hemen ditugu Marie Curie eta Senarra. Kaixo, Pierre. Kaixo, Mari. Nire esperimentu berri batekin lagunduko nazu, mesedez? Bai. Bale, bajarra zaitez hemen. Urania, hemen jarriko dut. Eta orain, nire argazki kameraren eta uranioaren tartean jarri baztera, bale? Zer ba? Bale, esperimentuekin bilela gauza oso arraro bat nabaritu dut. Oso arraro bat. Ea berriz ere gertatzen den. Bai, berriz ere gertatu da. Begira. Baina, Mari, hori uranioa da. Bai, uraniak zure gorputza zeharkatu du. Zerbait berria asmatu duzu, nola deituko diozu? Ez dakit. Ikereko azpia? Ixe espia. Orduan, emakume bat ezin da irakaslea izan, ala? Orain ikusiko duzue. Eta hori dena biharko. Marie Curie 1867an jaio zen Varsovian. Fisikaria izan zen eta bere bizitza osoa erradiaktibitateari ikertzeari eman zion. Sorbonan klaseak ematen lehenengo emakumea izan zen. Lehenengo emakumea izan zen Nobel sari bat irabazi. Bi Nobel sari irabazten lehenengo pertsona izan zen. Erradiaktibitatea eta X-izpien azalpena aurkitu zuen. Guri elementuak fenomenez izan. Erradiaktibitatearen ondorioz hil zen. Novela